dantzan gaude eta itxasotaten gara. Eta gaur goizean lagun eskutua egin dugu. Bueno, opariak egin ditugu, eskolanak egin ditugu eta goiz osoa pasatu dugu. Bonbon bat egin. Zazu? Euskal Herrikoa! Eta gutxera. Gutxi? Beste pertsona batentzako opari bat egin behar genion eta nik egin mintzat bere izenarekin eta gutxera. Ni bere ekipoaren Ajuria. Gero etorri gara frontoi batera janaria jateko. Eta arratsaldea pasatu dugu frontoian jolasten pelotara eta sokatira eta horrelako kirolak.